eta bertan bizi direnak, ark ezarri baitu itsasoen gainean, ark finkatu lurrazpiko ibaien gainean. Hau da, Jauna, zure aurpegi bila dabiltzanen taldea. Jaunaren mendia norrigoko, haren toki santuan norregongo, eskuak errugabe eta bihotza garbi diruena, sasi jainko eta ara jotzen ez duena. Hau da, Jauna, zure aurpegi bila dabiltzanen taldea. Horrelakoa bedeinkatuko du Jaunak, justizia egingo dio jainko salbatzaileak. Hau da, haren bila saiatzen den gizaldia, Jakoben jainkoaren aurpegi bila dabilena. Hau da, Jauna, zure aurpegi bila dabiltzanen taldea. Aleluia, aleluia, aleluia. Kriseiluan ere hitza, Jauna, ne oinentzako, argi nere biderako. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari. Lakaripean edota ohe azpian ipintzeko pizten ote da kriseilua? Ez ote da argi mutilaren gainean ipintzeko pizten? Izan ere, ez dago ezer gordea agertuko ez denik. Ez ezkutuan ere argitaratuko ez denik. Entzuteko belarririk duena entzun beza. Beste hau ere esan zien, kontu izan nola entzuten duzuen. Zuek zein neurritan entzun, neurri berean emango dizue jangoikoak. Eta gehiago ere bai, izan ere duenari eman egingo zaio. Ez duenari ordea, duen apurra ere kendu. Jaunak, esana? Duenari eman egingo zaio, ez duenari ordea, duen apurra ere kendu egingo zaio. Zertaz ari zaigu Jesus gaurko honetan ezaldi horrekin? Fedeataz ari zaigu. Ez zaiguai gauz materialetaz, ez, fedetaz. Batematek fedearen doaia balimadu, jangoikoak indartu egingo dio fede hori. Baina ez duenak duen txiki hori ere kendu egingo dio. Eta zergatik ez duenari ere kendu egingo dion apurtxo hori. Ez duelako doai bezala hartzen. Ez duelako jangoikoak emandako hori onartzen. Eta hori ikusita gure jangoikoak ez dio ezer ematen. Guk zerbait ez balimadegu onartuko, etorkizunean nik zerbait ez balimadetu onartuko, gure jangoikoak ez dit emango. Hau da, nik demagun, kotxe bat ez balimadut nahi neure bizitzan, nire aitak oparitzen balimadit kotxe bat, badaki ez dutela onartuko, eta ez dutela hartuko ez balimadet nahi. Ez dit emango, orduan.
Jangoikoaren berdin-berdine pasatzen da. Jangoikoak ematen dizkigun doaiak alde batetik eskatzen ditugulako eta beste aldetik berak badakilako doai horiek onartu eta doai horiekin bizi egingo garela. Bestela basurea botatzeko doaia bezala da. Eta ez, gure jangoikoak ez dago ezerre basurea botatzeko. Baina duenari eman egingo zaio. Zer esan nahi du? Fedea duen horrek, ez duela hori, fede hori, doai hori, iskutuan ibili behar. Baizik eta normaltasunez bizi. Hau da, doai hori geure bizitza argi dezan eta besteen bizia ere. Nik zerbait ona balima dut, bai niretzat eta bai bestentzat iskutatuta eramaten balima dut, ez du ingo ezer onik ez niretzat eta ez bestentzat. Horretxegatik gaurko evangelia, kristailua zertarako piztu iskututa eman berbalima da, guztiz kontra. Eta kristauak hortara deituta gaude, besteei argia emateko. Bestek baino hobeagoak garelako, ez? Jangoikoaren doaia dugu, eta jangoikoak eman dizkigun doaiak guretzako bakarrik ez dira. Guretzako eta bestentzako. Horretxegatik. Hoiz eskatzen diogu gure jangoikoari. Gure jangoikoak eman dizkigun doaiak besten zerbitzura jarri ditzagula. Eta besten zerbitzura jarriz, besteek ikusi desatela baitare, jangoikoa maite dituela. Decía que hoy el Señor nos dice que los dones no son para guardarlos y no son para uno solo. Los dones de Dios son para uno y sobre todo para los demás. Uno es portador del don para los demás. Uno se beneficia de ese don, pero Dios no se lo da solo a él, sino para todos los demás. Por eso nuestra función cristiana es que la gente vea que se puede vivir de una manera profundamente sencilla en la vida de hoy, sabiendo que lo que nos llena no son las cosas, sino lo que llevamos dentro. Eso es portar la gloria de Dios, eso es enseñar al mundo esa luz, ese don, esa gracia que el Señor nos da. Se puede vivir de una manera transformadora y transformadora para los demás desde esa sencillez de la vida cotidiana, de sentirte amado por Dios y de querer amar a Dios. ¿Listo? Pues hoy le pedimos al Señor que esa dinámica del amor, sentirme amado y querer amar a Dios, que lo experimenten todas esas personas que tenemos a nuestro alrededor, porque es el bien de la humanidad, es lo que nos ata como humanidad, es lo que nos une como familia humana. Jesusen izenean egite zaizkiogun zenideok otoitz jangoiko erruktsuari. Elizaren alde, barka dezaizkiola utxegiteak eta akatsak, bukarazi ditzala zadiketak, eta bizkortu dezala mundu osoan, erreinuaren berri ona zabaltzen jarrai dezan. Eska dezaiegun jaunari. Gazteen alde, beren izaera eta etorkizuna benetan hartuz, iriki dezaiotela bihotza jangoikoaren deiari,
eta izan dezatela kristauen elkartearen laguntza, beren bidea bizitzeko. Eska desaiegun jaunari. Eskongai kristauen alde, irudipen eta atsegin utxean ez, baizik eta maitasunean oinarritu ditzatela harremanak, eta egon daitezela prest, ezkontzako hitza, sakramentuak eskatzen duen sendotasunez bizitzeko. Eska desaiegun jaunari. Hemen bildu garen onalde, geure aide, adizkide eta ongilen alde, baita ongi ikusten ez gaituztenen alde. Goza dezagula jangoikoaren ongi nahia geure bizitzako une guztietan. Eska desaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua hau xengo zaigu betiko zorinaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua hau xengo zaigu betiko zorinaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hauek bihotz zabalez eskaintzean jauna, egizu garbi egiten gaituen zeure grazia lagun, ospatzen ari garen sakramentuak bihotz berri gaitzala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta betikuk zuri eskerrak matea, Jesu Kristo zure seme maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza, haren bidez egin dituzu diren guztiak. Ura bidali diguzu zabatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egite ez gizon egina eta bergina gandi jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezerezuz nagusi agertu zuen piztuera. Horregatik aingero eta santu guztiekin, guk ere zure ospetain zagorezten dugu, bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien kaiko jauna. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santo garduek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza daita. Itu merri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zure eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta balkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eraman zumaitasun osora Frantzisko gure eta santuaekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun, Arantxa, eta Madalena. Hilako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errokizak izkiguarren guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia batxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin, haiek batean gorzetzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakia gurugunutan zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea usten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emai zure elizari pakea, eman batasuna, errek bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emai zue alkarri pakea. Koaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erroki. Zukentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen Jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira dituak. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren hautakabea. Jesusen bihotza dago zuri,
Egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, bizi berriaren grazia eman diguzu. Egizu postu gaitezela beti doain honetaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta bedenka zeitzartela jangoiko algustidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Ama guztizona, zaitogo maite, beti, beti, zaitogo maite, beti, beti. Gure esker gaiztoek zure bihotza dute erdiratzen xamurra baita gutaz izan zazu beti errukia beti, beti. Jainkoaren ama, ama guztizona, zaitugu maite, beti, beti, zaitugu maite, beti, Eskereksko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkarrik usten dugu, arratzalde eta gaun bat izan dezazuela.